Munduan gero eta gehiago dira veganoak, baina oraindik jende askorentzat ezezaguna da filosofia hau. Donostian mugimendu honen jarraitzaileek bazkari herrikoia egin dute euren pentsatzeko modua denei gerturatzeko. Kalabaza krema, seitan, biribilkia, txampiñoi eta patatekin eta postrerako txokolatezko tarta. Hauxe, veganismoaren nazioarteko egunean, askekintza animalisteko partaideek Donostian egin duten bazkariko menua. Ez da ohiko bazkari batean topatu dezakeguna, dieta 100% vegetarianoa da. Ez haragirik, ez arreinik, ez arrautzarik, ez estiriz, ez da esnekirik ere. Bat lagun bildu dira mahai inguruan Donostiako Urguleko guardetxean. Helburua veganismoa ezagutaraztea. Vegano bizitzea ez dela horren komplikatua, janari veganoa oso goxoa dela, eta, praktikaren bitartez, probatuz, dastatuz, horrela ikustea, janari veganoa oso goxoa dela. Animalien eskubideak errespetatuz bizitzea da veganismo mugimenduaren filosofia eta ez bakarrik elikaduran, baita eguneroko bizitzaren beste ekintzetan ere. Ez ditugu animalitan frogatuak dauden produktuak erabiltzen. Janzkeran ez ditugu animali eratorritako janzkeak eta erosten. Ez lumarik, ez larrurik. Animaliak erabiltzen dituzten ikuskizunetara ez dira joaten. Gaurko bazkaria egiten duten lehenengoa da, baina urtero antolatzeko asmoa dute veganismoa bultzatzeko.